gure managerra Elias, bukatu zuen gudaz, kokotera, blandetu. Normalizatu genuen ikuste asko gauza eroak. Han bere umen artean, goxoki dut kantatzen. Zerbait nostalgiko, zerbait. Guztiak atzerrian, nire hau eta lagunen belarria. Guztiak atzerrian. Mafia hasi zenetik igual 3 hilabetera gutxi nituen droga guztiak alkohola barne, baina egia da nik gaur egun ikusten badut guk egiten genuen kontzertu bat, esango nuke da, ez una puta mierda. Jendea ari dela erabiltzen euskainola, baina dirudi como para hacerse el guay dolako zerbait. 1825 hau 13. urriko hilian, Martin Itzeberriko Altzibarrenian. Bueno, lasteko eta behin, Julen edo Flako, nola nahiago? Julen, bai, ez dira sola egia esan, baina Julen hemen intimitatean gaudela. Ederto, Mendiloretik zatoz eta ezaguna da, Txin Mafiak askotan egin izan diola aipamena, bere hiriko tabernei, jendeari, dana dalakoari, ezta? Hasieratik horrela izan da, zei eragin izan du zuretzat, zure inguru sozialak edo Mendilorrik edo zure habitat naturalak musikan sartzerako orduan? Hombre, es que nik uste dut, eragin osoa, ez dakit normal den modu, ez dakit nola saldo, baina, bueno, ja zuzenean, adibidez, ni hasi nintzen musika egiten, zeatik, Mendilorrin uste dut, 80. hamarkadan izan zela, Europako ume gehien izan zituen auzoa, proportzionalki da. Baby boom. Hori da, kristoneko baby booma gontzen. Eta orduan, batzen ginen guztiak, gazte guztiak, Mendilorrin zegoen ikastola batean. Ez genukagun gaztetxerik, ez da horrelakorik, eta orduan sartzen ginen eskola batean, eta pasatzen genituen arratsaldeakan. Eta goten ginen, ez dakit futbolera jokatzen, edaten, ez dakit zer, eta haien artean, bazegoen Benjart, eta horrelako musikariak, bazegoen movida musikari bat, ez dakit, jendea geisten zen gitarrekin eta hola, eta goratzen naiz, han hasi nintzela letrak egiten, raparekin, ez dakitzen bat, eta hori ezaguten genuen han Benjart, mirestu nuen pilo bat, eta hasi ginen horrekin. Eta, de hecho, nik uste, askotan esan dugu Txin Mafia jaio zela, en gran parte, Benjarten influentziagatik guregan. Azkenan zen, tipo bat, Iruñan rapa egiten ari zena, baina modu erabat desberdinean en lo que, ez dakit, bat zegoen hor, La Grifa, Raperos de Maus, entzuten genuen ere bai, Kloaka 47, ez dakit zer. Como rap estandar bat egiten, en plan, mi rap, tal. Eta gero zegoen Benjart, su puta movida, eta esaten nuen, hostia, que guapo. Badago tipo bat egiten loko, baina guapísimo. Eta orduan hasi ginen pizka bat bera ez plagiatzen, baina bere musika egiteko modua kopiatzen edo lako zerbait, influentzia hartzen gutxi gara. Sonan, buruetako bat bada, Euskal Herriko soinu mapa osatzea, eta zure sorterria orduen ja jarriko dugu lehenengo viniloa, jarriko dugu, zure sorterrian, Mendilorrin, ez dakit kai izango zinen, mapan kokatzeko. Hori, kontuz, erdi gutxi gora bera, jarriko ginuke. Vale, Iruñan, lehenengo geltokia ja, zehaztuta. Bueno, Julen, gaurkoan zu ezagutzeko asmoz gatoz, beste alik eta ondoen zu ezagutzeko. Badago zure auzoan egon zan momenturen baten Mendilorrian musikarako salto egiteko momentu bat, edo danak kaosetik sortu zen? Gauza da, kiliki dela nire kuadrillakoa bizitza, lagun mina kumetatik. Lagun mina. Eta bera izan dituela ikasketa, musikari dagokionez ikasketak kontserbatoria eta hori dena. Eta hasi ginen, berak egiten zituen baseak, eta hola, nik idazten dituen letra batzuk, eta hasi ginen rapeatzen, eta jazta. Atera genuen album bat, 2018 urtean, baina hori, entre porras jajas, magnituen 3 kontzertu, bat Tafaian, beste bat Aitzina tabernan Iruñan, eta beste 2 Mendilorrin edo lako zerbait. Eta gero, motivazio berdinarekin atera genuen bigarren albuma. Gauza, bigarren albuma, izan zuela... Bum! Hori da, kriston eragina handiagoa lehen da bizikoa baino. Eta hori, baina, kaosetik edo, ongi pasatzearen nahi horretatik edo, lako zabait, ondo desan dudan, ala ez? Bai, noski. Eta egonan zan momenturen bat Txin Mafiarekin bizitzen zinutena hori ez da normala.
momenturen bat, edo ez da ezer normala izan? Eske, ia lendabiziko egunetik. Goratzen naiz, lendabiziko bideoklipa editatzen ari nintzela, zure kebapa eta hola, gaunden, hori motibatok, sartuko dugu hemen Astoreiren logoa, no sé, gauden Mondragon, eta rollo. Eta esan, imaginatzen duzu, noizbait, kolaborazioen bat, edo zerbait, ematen dizkigu dela ropak Astorekoek, eta tal. Eta atera genuen zure kebapa, tal, sin más, eta gero Gaztarruntaren koplak, eta hortikan, biogunetara, ja Astorekoek gurekin hitz egiten, ea roparik nahi genuen, ez como tu. Claro, ez dakit, bai. Gaztarruntaren koplakek eman zaben, buma, estanda horrek eragin zaben. Hori da. Orduan, hasieratik bertan ja izan zen, bueno, hemen normalizatu genuen ikuste asko gauza eroak. Zuen euskara eta jarrera askotan, kaso, arrotza izen da, Gipuzkoako mainstreamarentzat, ez dakit zuek sentiru izan dozuen mespretxu hori euskaldun zintzoen partetik zeuen euskarari dagokionez? Bai, askotan bai. Eregia da, askoz maitasun gehiago jaso genuela, espero genuena baino. Gu diska atera genuena, lehendabiziko diska atera genuenean, uste genuen, jendea botako zitaigula gure gainean, ¿qué hacéis? No sé qué. Eta egia esan, jendeak onartu zuen pilo bat gure musika eta gure propuesta, ez? Eta hola, bai egon zirela, kritika asko euskarari dagokionez, autotune ez dakitzen bat, betiko movida hauek, baina egia da, kritika horiek ez zetoztela gure publiko objektiboaren gandik. Ondo. Orduan, sin más, ez zait. Bai esan dezakegula, txilmafiak Euskal Herriko, tenen aipatu dugu, ez? Nola sartu zineten Euskal Estenan, apurtu, eraldatu, birmoldatu egin zenutela Euskal Estena, zein da gaur egungo prismatik, ja hotzean, ja urtebete badala, ja txilmafia ez dela existitzen, zein da txilmafiak egin zion ekarpen handiena musika estenari? Nik uste eman dion ekarpen handiena ez dela inbeste... ez dela inbeste zaten reflejatu. Islatua ikusten musika batean, en plan, jendeak erabiltzen duela autotunea edo movida elektronikoak sartzen dituztela, baizik eta nik uste ekarpen handiena izan zela, atera genituela mailara debate pilo bat. Eta hortikan aurrera, adibidez, nik gutxienez gogoan daukat, txilmafia gertu baino lehen, nire auzoko festetan, erregetoia jartzen bat zenuen kontuz. Etortzen ziren nosekin, eta machista, lo que sea, dakit zer. Eta hortikan, esango nuke gaur hori egiten baduzu, igual, es un puto desgraciado. Eta horrelako gauzak nik uste, gutxienez, bai jarri genituela debate asko mai gainean, eta hortikan, bakoitzak erabaki zuen, zer zen ona, zer zen txarra, eta horrela. Baina hori esango nuke izan zela txilmafiak ekarri zuen gauzarik onena. Ez da ekarpen makala. Ez, oso pozik egia. Pozik, bai, ondo. Uste dut izan ginela, como el punching ball ez dakit. Hori, hartzen ginen ahí, recibíamos todas las hostias, baina, mediante esas hostias se creaba algo. Ze ona. Ez dakit. Ados, uste dozu kontraesankorra izan daitekela horren apurtzailea izan zen proiektu bat Euskal Herrian, Euskal Herriko musika industrian eragin ekonomiko handiena izan duen, kudeatu duen enpresa batekin sinatu izana? Kontraesankorra da? Ola bizi izan zenuen? Esango nuke ez dela batere kontraesankorra. Bai, ulertu daitekela kontraesan batetikan, baina gu inoiz ez ginen hasi, en plan, kapitalismo, ez dakit nor, inoiz ez genuke euro bat lortuko musikatik, hasi ginenetik, esan genuen, saiatuko gara dirua egiten, eta hola, sin pasar, no? Eta horrela, eta nik uste, bai izan zela gurea proiektu iraultzaile bat apurtzailea, baina ez dakit, gurpilaren inventuare bai izan zen apurtzailea eta imprenta, eta ez zuen izan inolako kontraesanik con que se comercializara la imprenta o la gurpilla. Nik uste gure propuesta izan zela iraultzailea modu estetiko batean, modu politiko batean baizik, eta orduan ez dut uste kontraesankorra denik. Desde luego que... Lasturren partetik, obviamente, ez da kontraesankorra inor esprimitzea para sacar dinero, literalmente viven pa eso. Hortarako sortu dira. Eta gure partez, inoiz ez dugu izan eslogan hori de borrokas, entre comillas, inoiz ez dugu hori aldarrikatu. Baditut lagunak, bai jaio izan aizela movida soziologiko hortan, eta bai defendatzen ditu dara ez dakit nola esaten den, movida hauetako asko, eta baina
pertsonalki, Chill Mafiatik ez genuen horrelakorik aldarrikatu. Así que bai, ez dut kontra esan haundirik ikusten. Eta sinatu izanak lotura handia ekarri izan dizue, gero zuzenekoetara begira, Keba, keba. ez, zuek askeak izan zarete beti. Bai, bestela galde diozu bai, osea... Bai, ez da. Bai, terrible. De hecho, osea, gure managerra, Elias, bukatu zuen gudaz, osea, kokotera, en plan de tu. Izango manager Zaete subnormal batzuk, baina de cajón. Ez da reza izango, ez da? Manager baten dako Chill Mafia eramatea. Ez, Chill Mafia eta Benjar, imaginatu, egia esan, ez. Eta zuke ospearen edo sonaren kontua nola daramazu? Egia esan... Begun batetik bestera buma estanda izan zen, eta gero hortik aurrera hori eramaten jakin beharrekoa da, edo? Bai, osea, hasieran izan zen kristo bat, eski, klaro, ere, bai. Osea, gu gentorren, esaten da, horkatu? Gentozen, ba hori, COVID-etik, nizan nuen, osea, kriston momentu, jende asko bedala, momentu latz bat, depresio kolektibo bat, ez da? Ansiedad, no sé qué. Bai, Claro, COVID-aren bitartean, batean, ematen du kriston esplosioa Chill Mafia tal, ez dakit zer. Eta, bueno, jatu nik unos cuadros de ansiedad terribles, gestionando de repente fama eta hori dena. Aparte, drogen inguruan, osea, gure persona izaera zen, droga. Orduan, claro, tenías que corresponder a eso. O sea, claro. Te lo pasabas de puta madre. Eta orduan, jarritzen zen horrekin, eta zen un cóctel pues, terrible. Baina, bueno, pentsa, handikan gutxira, hasi nintzen gero, psikologa batera baten, eta hola, ikusteko, utzi nituen droga guztiak, hori, uste dut jendak ezakila, baina, ni Chill Mafia hasi zenetik, igual, 3 hilabetera utzi nituen droga guztiak alkohola barne. Ziur jendeak ez duela hori usteko. Eta nintzen 2 urte alkoholik ez da esan gabe, eta oso ondo joan zituen, egia esan. Eta, osea, nire idea zen, vale, orain ez dut drogarik hartuko edo alkoholik hartuko, porque no me sienta bien, baina egunen batean ondo sentatzen bana, bueltatuko naiz, eta bueltatu naiz gutxi gara. Baina, todo pozik. Baina kontrolatuago, esango dugu. Bai, hobe. Ezkenan ere bain ditzaten zen kriston presioa, como Chill Mafia, ezkenan egin genuen lenda biziko diska bat, zera, oso gona gutxi gola bera, edo izan zela, nahiko epikoa. Eta orduan, claro, mantendu hori, eta gero gaundena, ez genuen abesti honik egiten, edo gutxien, ez ginen asko ulertzen. Eta orduan izan zen, bueno, uzten dugu ifuera, eta izan zen como, vale, just. Eta hortikan aurrera oso pozik, oso pozik. Zu horandik ez dugu ikusi, bakarka, baina ulertzen dut basabiltzela, zerbaitetan. Ba, hori, justo torri naizela, Xabi Esparzarekin eta Sunerorekin, eta haiek laguntzen ari dira. Hori, nire musikarekin eta hola. eta hori, ez dakit, bana bilozi, presio ondirik gabe, musika nahiko lasai egiten, eta ez dakit, nahiko txira, oso guztuan egia esan. Hizkuntzari dagokionez, idazterako orduan, zeren arabera, aukeratzen duzu, euskara, erdera, edo abesti berean, euskara eta gaztelera. Ba, emendik, osea, noizbait aterako dudan diska hontan, egin ditut... Noizbait, ez dakik gora egin izan da. Promorik egingo ez dela, egin ditut letra guztiak euskeraz. Eskegia da, Chill Mafia hasi zenean, hasi ginela euskainolaren movida hau sustatzen, eta euskainola defendatu, baina gero bai ikusi dudala, uste dut, euskal eszenan, Instagramen inkluso, edo euskal musikan, jendeak ez zen ez da gaizki ulertu bat izan, baina bai jendea ari dela erabiltzen euskainola, baina dirudi como para hacerse el guai, dolako zerbait. Neko modu behartuan, edo, esan dezakegu. Bakizu euskeraz, egin euskeraz, osea, nik ez dakit euskeraz, eta gustatuko litzateke bakarrik euskaraz hitz egitea, baina, obviamente, ezin dut, eta, bueno, alik eta posible denean, saiatuko naiz euskeraz egiten. Eta orduan hori, baipe ematen hasi zitzen, esan nuen, bueno, ya akabo euskainolarekin, ez dut hau... Gehiago sustatuko, edo? Gehiago sustatu nahi, eta, bueno, guztiz euskeraz, eta jazta. Folkloreak argi dago, zure euskal kantutegi tradizionalak zerbait eragin zuzena daukola zuregan, edo? Zergatik hori? Ez dakit, osea, gogoratzen nahi, txikian nintzenean, nire aitak jartzen... Hartzen zidala, osizkidala. Goatzen naiz, txikian nintzenean, nire aitak jartzen zizkidala, ez dakit Pantxoa eta Peioren diskak, Ramon Martikorena, Gontzal Mendibil eta horrelakoak. Eta gero, nena bezaron eta hola, uko egin nion euskal musikari, eta nintzen rapillo bat entzuten, eta bar. Eta orduan, gero, heldu zen COVID garaia, eta nintzen Kanarietara lagun batekin, eta Kanarietatik bueltan jarri nuen Ramon Martikorenaren diska bat,
Eta batean bakizu zure neuronak egiten dutenean klik, eta ostra, hau entzuten hon txikia nintzen, ez dakit zer. Eta hortik aurrera hasi nintzen, euskal musika bat tradizionala edo zaharra gehiago entzuten, eta hortik aurrera ostra, nahiko bizatuago naiz gaur egun arte. Eta horregatik. Ados, eta bakarkako proiektu honetan, gogoa suposatzen dut baietz, baina beldurra, bertigoa ere egongo dira, edo? Bai. Ezkegia esan, ni eta Chill Mafiako lagunak ere, beti izan gara hiperkritikoiak, ez? Hasi ginenetik, en plan, eso es una mierda. Eta ez dakit, lagun batek esan zidan behin, ezin zara oitu, hain kritikoia izatera, gero izango zarela hiperkritikoia zurekin ere, bai. Eta hori gertatzen zait ere, bai. Asko kritikatzen ari zera niri buru asko kritikatzen dudala, eta entzuten dut zerbait, baina, ulertzen dut ere bai normala dela guztiengan. Orduan, beldurra daukat, baina egia da, denborarekin ikasi dudala, beldur hori gestionatzen, eta, zer egingo dut beldurra badaukat, aurrera eta kitxo, eta ja, gero etorkizunak esan dezala, segratuko den. Baina, pozik egia esan. Kiliki ikustean, adibidez, ikusten dudala, beldurra hundirik ez zuela, edo gutxienez hori irudikatzen du, lasaitzen da, eta esaten dut, zer egingo geluke kilikik. Ezer, perfecto. Bada, ez? Zure betiko lagun bat, erreferente ere badena, ez? Aste pare bat pasata herritik aldatu behar, guztiak atzerrian, bidaia doainik ez da non zaude mendian, guztiak atzerrian, nire hau eta lagunen belarria, guztiak atzerrian, atzerritarran izango beharko naiza, guztiak atzerrian, motxila bat maleta terdi, beti gabiltza berdin, nahiko tabako eta mukizapitan, kopetako izerdi, ez banago adiarazoak izango dirargi, ez da gauza berririk, nola hitz egingo dut zurekin, zure hizkuntzaz badakit, hobenago isilik. No sé qué será y no sé qué dirá el que dirán, sé que van a mirar pero no pa' cubrirme las espaldas. Médico no me da el alta, pero sigo andando con mi Altusa Berria Sorbaldan. Mala relación entre la droga y mi cuerpo, entre lo que siento y lo que me hace falta. Día de la marmota, si me voy acostumbrando a lo que va a venir, sin ponerme una bolsa en la cara. Aste pare bat pasata herritik aldatu behar, guztiak atzerrian, bidaia doainik ez da zaude mendian, guztiak atzerrian, nire hau eta lagunen belarria, guztiak atzerrian, atzerritarran izango beharko naiza, guztiak atzerrian, guztiak atzerrian, guztiak atzerrian, guztiak atzerrian, guztiak atzerrian, antzen sortu, anaunditu, anari zen maitatzen, bere umen artetan goxoki dut kantatzen. Bueno, Chill Mafiaren atzerrian abestixa jodozue, zergatik? Claro, argin neukan, jo nahi nuela gitarra batekin edo lako zerbait ez instrumentala jartzea eta hola. Eta, claro, ez ditugu horrelako abestirik asko. Pentsatu nuen fusiaren hotxa abestea, baina, claro, gitarra batekin batekarrik. Eta esan genuen, atzerrian, atzerrian dela, tema pixo bat, abesti pixo bat sentimentala ez dela. Eta horregatik. Eta kolaborazio berezi batekin, Erramu Martikorenaren kolaborazio bat, ez da? Bai, esan dizut, baina. Kostatzen zait. Erramunek ez da abestia enten. Sanpleatu genuen horiko xoria abestia Erramunena, uste dut. Osa, kolaborazio bat ez da, orduan. Kolaborazio bat ez da. Hartu genuen, interneten zuen, ez da kapela bat, baina sample bat, ez dakit kilikik zegin zuen, edo akapela atera, dolako zerbait, eta kopia pega, eta azkenean feat? Fit Erramu Martiko, bai, bizan gara pixka bat, tiruz palante. Eta bakizue Erramunek berak badakien hori edo? Kontatu. Erramunek jakiten badu non dagoen oraintxe bertan, horrekin pozik. Ez broma. Baina bai, horrekin bai.
Vale. Igual, Baina, hau, hori moztiko, edo? Ay, Dios. Vale, Bueno, vale. ez, aurrera, porque Ez, baina, utzi bakarrik el hecho de que corta, y ya está, y no, ya. baina nahi nizuke galdetu, gaur egun euskal estenan Ramon Martikorenak abesten ez badu, ez ara inor? Y obviamente baizara. Zaten dut kolaborazio aldetik, Hombre, badagoelako gusta también el endabizikoak. Zuek izan ziren aitzindariak. Pello reparas, que me meta él un puño, porque yo no... Gusta también el endabizikoak. Osea, que aitzindaria Chill Mafia izan zen lehena. Pello rep. Naiz eta presentzialki kolaboratu ez. Dios. Bueno, bazen aurrera, Chill Mafiarekin jarraituko dugu, 10 bat lagun agertokian, entzun izan dizut elkarrizketa baten, ez dakit, 34 jareten kuadria osoan, hainbat kuadria oso bat izan zenutela Chill Mafiaren atzean, baina nahiko genuke jakitea, kontzertu egun bat nolakoa zen Chill Mafiarena. Depende eguna, Osea, hasieran, imaginatu, emozio pilo bat, Hasierako ilusio hori. Claro, hasierako ilusio hori, guztiok bagara pertsona oso emozionalak, ez dakit, osea, como, eta hau, eta beste, eta, claro, hasieran la hostia. Baina, claro, pasatzen dira urteak, eta, osea, azkenean ere bai pixatzen zuen horrek. Baina, bueno, ere, egia da, demorarekin ikasi genuela deskantsatzen, eta hola, eta igual hasieran bai zera, kontzertua parranda. Baina demora pasatzen, eta kontzertua ondo afaldu, horrela, kontzertua ondo afaldu, ondo bazkaldu eta zer. Eta, a ber, bai izan direra momentu intenso asko, eta igual ez nituzke errepikatu, baina egia da izan zera, joder. Osea, amets bat. Egia da amets bat, segurazki, horrentxe bertan utzi dugu duela urte bat, egia da, pizka bat, puta Chill Mafia, hasta los cojones, tal. Baina, igual 60 urte ditu danean esango dut. Epiko. Atzera begiratuko duzu da, wow, arro. Sinetxe zinak esan. Osea, izatea zorte hori Euskal Herri osotikan, Espainiatikan kontzertuak ematea, furgoneta batean, ez dakit batutan hegazkinak eta hola. Eta gaina zure lagunekin, ez banda batekin, igual, badago hemen ondo jotzen duelako, hemen ez genuen inork ondo jotzen, sabes? Orduan, bueno, oso ondo, osea, bai, pasatzen genuen oso ondo, biaz. Kontzertu bereziki surrealistaren bat goratzen duzu? Goratzen naiz, kontzertu bereziki txar bat mungian eman genuen. Desastre bat izan zena. Bai, uste dut, ez dakit San Ferminetatik gentozen ala beste parranda batetik, eta geneukagun geneukan esaten da, horrela? Bai. Kristoneko resaka guztiok eta hola, eta ez dakit, osea, zen doainik, hori beti pentsatu izan dut, doainik diren kontzertuak, dira askoz propensoagoak a que salgan mal, porque la gente no va obligada a pasárselo bien, ¿sabes? Zuko orain dut dituzu 10 €, esaten duzu, bueno, ordaindu dut, bueno, jarriko nire partetik. Baina, doainik bada, jendea joten da ahí a observar, eta claro. Eta ez dira kaso egokienak, ez da? Kriston virtuosoak, orduan, nik uste eman genuen kriston auzologia, eta bueno, oera, baina, bueno, dentro que cabe. Eta horrelako kontzertu baten, ze Chill Mafianen hasierako kontzertuetan ere oso ezberdina izango zen, hasierako kontzertu potente bat, feedbacka eragin duzuna, edo alako desastre bat, ez? Claro, bai. Kontzertu amaieran oso sentipen ezberdinak izango dira, edo? Bueno, egia esan ere, kriston jendetza joan zela, mungiako kontzertu horretara, eta kontzertu amaitzean, bai etorri zaizkigula, nera bepillo bat, eta diko, flako, kiriki, beinart. Eta alde horretatik ez genuen... Grupiak. Bai, grupiak, hori da. Eta ez genuen faltarik bot, osea, como de... Baina egia da, igual hasieran ematen genituen kontzertuak, genukagula kristoneko emozio, en plan, let's go. Eta gero ja pasatzen dira 2 urtekin kontzertu berdina emanez. Eta egia da, gu eskaintzen genuen formatua, gutxienez niri ez zidan gehiegi motibatzen, gutxienez a largo plazo. Osea, como... base bat jartzea, play, autotuna, pegar berridos, 5 pertsonen artean, ezakit. Konkretuki ez, demorarekin, kendu zitzaidan motivazio hori, eta fiskat pisutsua egiten zen. Eta, karo, gure movida guapo, bakarra, por martirizarme, entre comillas. Mira, zen kontzertuan, motivatuak egotea, jendea animatzea, eta hola. Mira, claro, guztiok erreta bagaude, eta guztiok neke bagaude, ez dago nondik hartzerik. Horako kontzertura. Argi da. Nabarintzen dela, ez da? Kanpoko taldeak berak duen filina, gero agertokian, ez da? Nik uste eureko une. Eta zuek bereziki gardenak zineten, zentzu horretan. Baina, bueno. Baina, gira da, nik gaur egun ikusten badut guk egiten genuen kontzertu bat, esango nukera, esto es una puta mierda. Zergatik. Porque me da igual.
ez zaita sola. Egotea 5 pertsona, egoltza batean, oiuak ematen, en plan, soy el más guay, soy el mejor. Horrentxe bertan ez dit horrek motibatzen. Gure garaian igual momenturen batean motivatuko luke, igual izan daiteke. Gu baino lehen motibaten zuela adibidez ikusten Jun Bifen kontzertuak, Cecilio Geren kontzertuak, esaten, bai. Baina, claro, orain ez nuke Cecilio Geren kontzertu bat ikusiko, nire koña, es una basura. Daukan balio artistiko bakarra da iraultzailea dela. Baina, denbora pasa da, eta ez da iraultzailea. Orduan ja da kontzertu txar bat, eta ez iraultzailea. Orduan, una puta mierda. Nire ustez. Ze eskaintzen du orduan, ezta? Hori, una mierda. Nire iritzia. Zure iritzia. Aztu gabe, Euskal Herriko soinu mapa osatzen ari garela, 14 heriotzak abestia aukeratu duzu, zergatik abesti hori? Aukeratu dut abesti hau, egia esan, nik lehendabiziko aldian entzun nuenean, txunditu nindurako. Esan nuen, ala, que guapo. Eta nire intentzioa da, igual pizka bat flipatu. Baina, igual norbaitek pentsa dezakela berdina. Abesti hau pasa zidan Atraktibe Smitherseko administratzaile bat dela Katalunian dagoen meme kontu bat Instagramen, Mikel deitzen dela uste dut. Ados? Espero que si barkatu. Mikel. Ez dago oso ziur. Eta erakutsitzen abesti hau, eta claro, abestia honek hitz egiten du historia erreal bati buruz, true crime, básicamente. Vale. Uste dut, historia izan zela, ez dakit, Euskal Herriko iparral, Bizkaia aldean, ez pasatzen asuntu batetaz. Uste dut, Jose Larreina zela hiltzaile ura, eta, claro, nik abestia entzun nuenean, letra idatzia, lehendabiziko pertsonan, ez dakit, errepikakortasun hori? Ondo. Bueno, horrekin ez dakit zer, izan duen, buah, que guapo. Eta horregatik ekarri dut, egia esan. Ados, eta norena da bestia, eta nun kokatu barko genuke viniloa? Hori, bestia da, Julen, ez dakit, konkretukin norka besten duen, baina diska horrek, diska ura, komposatzen dute. Esko hori, bai? Komposatzen dute Xavier Letek, Julen Lekuonak eta Antxon Balberdek. Eta hori da, bilduma bat, non agertzen dira 1800ean egindako bertso ugari. Eta diska hori super gomendagarria, super, buklean askotan. Abestia... Eta hemen dikan. Orduan, zentratuko gara igual, edukian abestiak zer esaten duen, baserri hori kokatzera joango gara, kaso? Esaten da, Martinitze berriko altzibarrenian, claro, non dago hori? Lagundu barko nazu, Etxebarri Bizkaia inguruen dau, beraz, goazen hemen inguruen hartuzuk, eta... Hemen dikan ez, uste dut. Hortxe gutxi gora bera, takit Google Mapsek akaso zuzenduko gintxuen, baina hortxe txiko dugu, bale? Mila 1825 hau 13. urriko hilian, Martinitze berriko altzibarrenian, atiak jonituen ongi ilunian, baita ireki ere borondate honian. Istimatu ninduten konde bat bezala, sian eseri eta apaldu nezala, konformatu ziraden familian ala, nagusia eta bio, etzinen ginala, berari sartu nion, petxutik puñala. Oitikan saltatu zan, erio igesi, nigandik alakori, ez zuen merezi. Alabak zuenian, aita ala ikusi, apaizaren eskaka, bertatik zan hasi, aizkora triste batez nion buru hautsi. 23 urteko neskatxa gaztia, etzen bada lastima ala tratatzia, aizkora triste batez muinak saltatzia,
Ez da milagro izain, ni laister galtzia, aixa merezi nuen bertan urkatzia. Ikusi zitunian, senarrak talaba, Katalina gasua, aiuran negarra. Ez bazuen jarri nahi, bestiak bezala, diruak nun zeguan, esan beriala, ongi banekiela, dirurik etzala. Gorputzeko ikara, harimako lotxa, zeren egin ditudan 14 heriotza. Aditu ez geroztik, diruaren hotxa, bidean aterata, botatzeko boltsa, aterako niola, bestela bilotza. Lenguan izan du zait, anaia gaztia, lastima egiten zuen nere ikustia. Aizer nola ote diran, aita matristia, nitaz eskarmentatu, balitez bestia, ni ere izutzen hau biziak entzia. Aizer nola ote diran, aita matristia, nitaz eskarmentatu, balitez bestia, ni ere izutzen hau biziak entzia. Nahiko nizuke galdetzea gaur egun euskal musika esenan zerk ematen dizu nagikeria edo pereza? Nik uste, lehen esan dudana, guk egiten genituen kontzertu moduko olakoak ematen pereza esente dela zerbait. Eta bestea egia esan, ere bai ikasi denborarekin uste dut hainbeste bifez botatzen, así que ez dut gauza hondirik esan. Eta zer falta da gaur egun? Zer falta den? Euskal estenan? Zirengo litzake apurtzailea, berritzailea? Beira, uste dut, denborarekin pentsatu den zerbait, orain, gustatuko litzaitake zerbait ez apurtzailea, zerbait, sin más, lasaia, burura etortzen zaizkit adibidez, Ruper Ordorikaren kantak eta hola, lasaiak, entzuteko baitu gustoso, horrelako zerbait, ez dut kriston iraultzaik nahi musikan orain bertan. Lasaitasuna. Hori da, nik super lasaitasuna. Ados, eta zuzatuta, eta apur bat irakurri eta entzun izan zaitugulako, apur bat gehiago zara atzera begiratzekoa, aurreko mendeko proposamenak egitera. Ze proposamen musikarekin zerikusia izan edo ez, ze proposamen gaur iraganeko edo gaur egungoa Euskal Herri mailan, ze proposamen bereziki egingo nuken? Erakartzen zaitxuen proposamen bat. Izan musika talde bat, izan musika artista bat, edo kultura arloko mugimendu bat. Zerk? Gaur egun, egia esan... Gaur egun edo iraganean ere, gustatu dugu zure joera nahiko iraganera jotzekoa dela. Ze ekimen aipatuko zenuke, eta mapan kokatu. Hartu denbora, Non dago, Eibar? Ibar, hemen txegutxu gara. Jarriko dutor. Egia esan, gaur egungo musika ez duala gehiagin zuten eta hola, bai igual ikusteko pizkan beha. Egia esan ez, gehiagi. Baina gaur egun bai bagola artista bat, gustatzen zaidala pilo bat, laguna dela, de hecho, ditzen da Xavier Badiola, Eibarrekoa, esango nuke, espero baietz. Eta hori, tipo hori da, gitarrekin virtuoso bat, badoka kriston influentzia bat txomina Tolarengan edo horekiko. Eta hori, bai, da ez duela musika kontemporanea egiten, ez du egiten trapa edo, entre comillas, edo, ez dakit. Bai, nabaritzen dela gustatzen zaiolare, bai, aitzinen egindako musika. Baina ez dakit, hori etorri zaizu, lehen... Hori etorri zaizu burua, eta bai, egia esan, gustatuko litzaidake jendeak entzun zezaten. Xavier Badiola, Eibartarra,
Baina ez gaude zidur, Eibartarra da. Bai, Eibarkoa, bai, ez? Bai, konfirmatzen du date bai ez. Eibartarra da. Ba, bukatzeko, Julen, eskatuko dizudana da, bueno, hemen ditugun viniloen artean, horietako bati buelta eman, Vale. Itxanoen, hori nahi duzu. Ba, horren, jokatuko. Ba, espada. Horietako galdera bati buelta eman, Hauetako. edo zein. Lau horietako edo zein hartu, altuan irakurri eta erantzun. Historiako zein artistarekin egingo zenuke kolaborazio bat bizirik egon edo ez? Ez naiz oso kolaborazio zalea egia esan, Historiako zein artistarekin egingo zenuke kolaborazio bat bizirik egon edo ez? Zagite ditxo, uti da zu pentsaten pizka bat. Bai, noski. Oskorrirekin. Gutatuko egiteak asko, egitea besti bat. Oskorrirekin, igual Antxon Latxak besten duena bestiren batean horreiko. Se lasai zauden. Bai, horrelako, bai, nik uste bai. Ba, oso ondo, Julen, horrekin, proposamen horrekin bukatuko dugu, placer bat izan da, guretzako sonan egotea, eta bea, urrengo baten, lasai, Bai, noski bai, CBD jarretzen urrengoan.